Arnaldo Otegi baino. Ongi etorria Labanara. Norbaitek negutegi efektua zer den ongi ulertu nahi baldin badu, hemen dauka esperientzirako sekulako aukera, eta horrek ere, segurazki turismo zientifikoa egartzeko arrasatera balioko du. Niretzat, saiatuko naiz, desidratatu baino lehenago mundu guztia alik eta laburre hitz egiten. Niretzat, bueno, hemen esan da eta ore handi bat izan du da azken garai historiko honetan, azken 6-7 urte hauetan zuekin egindako ibilbidea. Ibilbide oso oparoa izaten ari da. Pozi gaude, lasai gaude. Oso harro egin dugun bideaz gaude. Eta uste dugu usta jaso dugula, herriak emandako usta, eta hori da importanteena. Eta zentzu horreta esan behar dugu, Euskal Herria Bildu konfiantza osoz begiratzen diola etorkizunari, eta Euskal Herria Bildu oso motivazio handiarekin ekiten diola ibilbide politiko, datorren ibilbide politikoari, da datorren kurso politikoari. Bakizute, beti ere egiten dela urteroko balantze politikoan, eri beti oso zaila egiten zaita aurrera egitea. Uste dudalako gauzak beste nola baiteko ritmoa eramaten dutela, eta zentzu horretan behar direla gauza pausatuki eta pausa gehiagoarekin irakurri, baina gaur ez dago ez klimarik, ez aukerarik hori egiteko. Besterik, niretzat Arrasaten hau egitea ere, beti esaten dut, Arrasaten niretzat hau egitea oso berezia egiten zaidala, arrazoi askorengatik. Bestea beste nera itxitxa Arrasatekoa zelago, Satorretxe basarrekoa, hori patua izan dudan ere bizitzan, bai. Eta besteak beste laguna handiak euki ditu dalako, batzuk ez daude, ja gure artean, herri honetan, baina herri honetan beti sentitu izan du da askapen nazional eta sozialaren taupada. Eta beraz, berezia da niretzat Arrasaten, Mondragoen, gure garaian, halako ekitaldi bat egitea. Esaten ari gara ziklo politikoa aldatu dela Euskal Herria. Badira askok ikusi nahi ez dutena, edo nola baitere pantailaz aldatu nahi dutena, baina egia da, ziklo politikoa aldatu eginda Euskal Herrian. Eta hori, bestea beste Euskal Herria Bilduren eta gure kidegoaren lan eskergari esker izan dugu. Eta ez dugu hau harrokeriz esaten. Esaten duguna da, guk aspaldi estrategia koherente bat daukagula mahai gainean eta estrategia horrek fruituak ematen ari dela. Eta lehenengo fruitua da aldaketa politikoa hemen dagola. Atea jodula eta atetik sartu dela euskal politika gintzan eta eskenatoki politikoan. Eta horrek zertaz mintzatzen digu, zer esan nahi du horrek. Ba, lehenik eta behin niretzat lehen konklusio garrantzitsu bat atera behar dugu horretatik. Euskal Herrian lan eta bizi diren jendeen artean gero eta gehiago babesten dute Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bilduren proiektu politikoa. Una de las primeras conclusiones de este largo ciclo político es que Euskal Herria Bildu se parece cada vez más a los intereses, al sentir popular y al sentir social de las gentes que trabajan y viven en Euskal Herria. Euskal Herria Bildu se parece cada vez más a la sociedad vasca y la sociedad vasca se parece cada vez más a los valores y a los proyectos que representa Euskal Herria Bildu. Bigarrenik esango nuke, ziklo luze honetan gertatutako bigarren nere ustez faktore politiko importantea. Euskal Herria Bildu defendatzen duen proiektuaren estrategikotasuna. Gu ez gaude hemen nolabait ere epe motzeko proiektu bat aldarrikatzeko. Ez gaude hemen kasualitatez edo improvisazioz eratutako fronte zabal bati bizitza efimero bat emateko. Gurea, estrategikoa den proiektu herritar ezkerreko abertzale eta independentista da. Eta etorri da gelditzeko, ez bakarri gelditzeko. Etorri da Euskal Herria askatzeko, Euskal Herria Republika bat sortzeko, eta bilakatzeko, eta Euskal Herria ezkerreko ikuspuntutik eratzeko. Hori da bigarren gauza esan behar duguna. Hirugarrena,
gurea proiektu nazionala da. Nazio osoa kontuan hartzen duna. Nazioa aturritik Ebroraino joan eta juten den nazioari buruz hitz egiten duen proiektu politikoa. Eta beraz proiektu nazionala erdigunean jartzen duen proiektu estrategikoa da Euskal Herria Bilduk aldarrikatzen duna. Eta laugarrenik, lehen Ebari entzun diot eta badakit zergaitik hitz egiten zuen egun seinalatu honetan gauza batzuetaz. Gu ezkerrekoa gera. Eta asko diote ezkerra eta eskubiaren artean ez dagoela inongo momentu historiko honetan inongo ezberdintasunik. Badago bat, etengabekoa. Gero bi, lehenengoa da eskubiak pentsatzen duela eskubide fundamentalekin negozio egin daitekela. Eta guk ez. Eta bigarrena, ezkerrak badu proiektu bat sofrikario guztiekiko elkartasuna duena eta baita ere, nola baita ere, beste eraldaketa sozial batetarako asmoa eta bokazioa duena. Eta hori da Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duena. Horregatik esan dezakegu oso pozik gaudela, bide honean gaudela. Gero eta jende gehiago bat egiten dula gurekin, ez bakarri proiektu politikoarekin, ez proiektu eta balorekin, ez oinarri eta printzipioekin. Baizik eta Euskal Herriak herri honi ematen dion ikuspegi estrategikoarekin. El proyecto de Euskal Herria Bildu es un proyecto que da certeza, estabilidad y un horizonte de esperanza a las gentes que viven y trabajan en este país. Por eso, Euskal Herria Bildu es una fuerza y un movimiento político que crece ininterrumpidamente a lo largo y ancho de todas las últimas convocatorias electorales. Egia da, egungo kurso politikoaren balantzea egiterakoan ziklo elektorala mentatu behar dela. Eta gure ziklo elektorala oso arrakastatxo izan du da. Oso. Hasi municipaletik eta bukatu europearretan. Oso. Interesgarria eta oso emankorra izan dela. Eta hortaz ez naiz gehiegi luzatuko. Gauza bat esan nahi dizuet bakarrik. Euskal Herrian ziklo elektorala ez da oraindik bukatu. Lapurdi basi Nafarroa eta Xiberoan bozkatuko dute igande honetan eta bigarren buelta eta bigarren itzulia egongo da. Eta gurea nahi arrebe, gurea berkideak, Front Populaire, onugo Front Populaire deituriko horretan parte hartzen dute. Gaur gauza bat esan edizuen. Europar hauteskundetan esan edizuen, badaukat amets bat eta erronka bat. Tengo un sueño y un reto. Y es que con los solos votos del sur de nuestro país, Fernando Barrena se ha elegido embajador de la izquierda independentista y de Euskal Herria en Europa. Gaur beste amets bat eta beste erronka bat daukat buruan. Imaginatu zer litzateke Euskal Herria berosotasunean hartuta ziklo elektorala bukatzen baldin badugu, ezkerreko eta bertzaleko diputatu bat Parisen egonda, edo hiru euskaltzale Parisen egonda. Hori egin daiteke eta hori da gure erronka. Eta beraz, hori da gure amets. Dugu, seguraski, lan egingo dugu hori gertatzeko, hori bai izango zela emaitza historikoa. Hirugarrenik eta bukatzen juteko, porque hau bai dela monologa, ere bai dela monologa. Zer ekarpen egiten dio Euskal Herria Bildu eta bere proiektuak Euskal Herriko eszenatoki politikoari? Orain berriz ere, asko kostatzen zaigu politika konbentzionalak jartzen dituen markoetatik ateratzea. Oraindik ere mundu guztiak irakurtzen ditu politikagintzak eta eszenatoki politikoak termino konbentzionaletan, termino klasikoetan, termino formaletan. Eta gu badakigu oso zaila dela horri buelta ematea. Eta gu badakigu enpeinatzen gerala nolabait ere jendeari esaten gurea ez dela hori, gurea beste gauza bat dela. Eta bide horretan, iraultza txikiak egin ditugu. Eta nire ustez oso importanteak dira etorkizunari begira, hoiek oso kontuan hartuta. Zeren eta bizidugun garai historiko honetan, jende aldendu egiten da politika formaletik, politika konbentzionaletik. Hori gertatzen ari da.
Eta hori baino askoz ere txarragoa den beste fenomeno bat gertatzen ari da. Eskuin muturrari konfiantza ematen dio jende gero eta gehiu. Eta beraz, politikak eta ezkerreko politikak eta bertzale eta ezkerreko politikak horri ere erreparatu behar dio. Baina guk ze gauza egiten ditugu politika konbentzionalean dauden politikariak, tertulianoak, kazetariak ulertzen ez dutena. Gauza batzuk egin ditugu eta gogora ekarri nahi ditugu. Ez da berdina alternantzia izatea ero alternatiba izatea. Gu gobernu alternatiba izan edu, baina herri honentzat alternatiba izan edu. Eta ez dira gauza bera. Ez dut esaten kontrasankorra direnik, zen eta gu gobernu bokazioa daukau, baina estatu bokazioa ere bai. Eta beraz gobernua nahi dugu jendearen eta gure herriaren bizibaldintzak hobetzeko, baina beti ere norabide batea. Eta norabidea da Euskal Errepublika sortzea, Euskal Herrian. Eta beraz, hori gainera ezkerretik eraikitzea. Bigarren gauza, esaten ari garena, etengabeak, gobernantza ereduak. Gu gobernantza kolaboratiboen aldeko apustua egiten dugu. Eta zentzu horretan, ezberdinak era. Guk bai uste dugulako herri borondatea errespetatu behar dela, toki guztietan. Eta zentzu horretan, horretan ere ezberdinak era. Hirugarren gauza bat, niretzat, guretzat, funtsezkoa. La tercera cosa que hace distinguirnos de lo que es la política formal, convencional, burguesa, diríamos, en nuestros tiempos. Que es, ¿cómo lee los resultados electorales Euskal Herria Bildu y cómo los leen los demás? Los partidos políticos tradicionales leen los resultados en función de la gente que ha votado a su sigla y después hacen pactos en función de los intereses de su sigla. Y Euskal Herria Bildu, en ese afán por hacer una política no convencional, lee los resultados electorales de otra manera. Lo hicimos en las elecciones generales cuando dijimos lo que ha votado la gente, más allá de las siglas, es que los fascistas no gobiernan el Estado español. Y lo que ha votado la gente, entre otras cosas, en estos tres territorios, es que quiere políticas abertzales y de izquierdas. Ese es el resultado electoral para nosotros. Gauza gehiago ere, baditugu. Zer beste movimendu politiko prest dago hauteskunde batzuetan, beste batzuekin lehiatu beharrean kolaboratzeko? Nork egiten du hori? Guk egiten dugu hori. Zer eta guk esaten dugunean lehena berria eta gero alderdia, eta guk esaten dugunean badira esparru batzu, non ez dira lehiatzeko, baizik eta amankomunean herri bezala juteko, ez gaude eslogan bat aldarrikatzen. Aldarrikatzen ari gara estrategia bat, printzipio eta oinarri bat, guretzat balorea handia duena, nork egiten du hori? Hori ezker independentistak egiten du, eta bere identitate zeinua da. Nork aurkezten ditu Nafarroan, hiru herrialdetan, herri akordioak? Nork ari da esaten etengabean azken urte luzeetan herri txiki bat garela, sekulako erronka ditugula, eta horrek behar duela lehiatu bai, baina kolaboratu eta herri akordioak egitea. Eta abar, eta abar, eta abar. Eta azkenik, nor aldetzen da politika profesionaletik eta militantez osaturiko movimendu bat osatzen du? Euskal Herria. Eta horrek, eramaten gaitu arrakasta politiko eta elektoraletara, eta hortik jarraitu beharko du. Bukatzeko, etorkizunari begira ez naiz gehiegi luzatuko. Baina nik esango nuke datozen hilabete urteetan, badirela zentralak izango diren, zentralak izango diren eztabaida politikoak. Sin duda, va a haber algunas reflexiones y propuestas y debates que van a ocupar la centralidad de los próximos meses y los próximos años. Bata da Euskal Herriaren nazio aitortza. Euskal Herriaren estatus politikoa. Esaten ari gara Euskal Herria berreskuratu behar dituela bere eskubide nazionalak. Eta ez du egin behar bakarrik hiru provintzietan, Euskal Herri osoan egin behar du. Eta kasu zen eta depende, Apurdi basen Nafarrata xiberan ze emaitza dauden, eta depende ezkerrak zere emaitza ikitzen duen Estatu frantsesean, agian aukera bat irekitzen da ere Apurdi basen Nafarrata xiberan urrats hori egiteko. Eta beraz, lehenik eta behin, estatus politikoari buruz hitz egiten dugunean, ez diogu Euskal Herriari
begi bakar eta begi okerrez begiratzen. Euskal Herria bere osotasunean planteatzen dugu eta irakurtzen dugu. Baina hiru probintziari dagokionez, eztabaida hau askotan egin dugu eta ezin ditugu eztabaida hauek publikoan egin. Lan asko eta zarata gutxi. Baina goazen gutxienez bi gauza esatera. Bata da, Peiok askotan esaten duna eta Laurak ere esaten. Lehenik eta behin diagnostikoa egin behar da. Nun gaude? Eta zein dan egungo egoera autogoberno terminoetan. Hori da lehenik eta egin behar dena. Eta bigarrenik, gauza oso simple bat. Zergaitik ez gera hasten Euskal Herriaren nazio izaera respetatzen. Az gaitezen Euskal Herriaren nazio izaera errespetatzen. Eta hori izan daiteke esparru bat, nundik eraiki daiteken herri akordio zabal bat. Baina hasi gaitezen hortik, hau errespeto kontu bat da, hau demokrazia kontu bat da. Euskal Herria, nazio bat da, eta nazio bezala errespetatua izan behar da. Eta hortik hasita, lan asko, zarata gutxi, eta akordio zabal bat lortu behar da. Kontuan hartzen duna jendea buskatzen duna. Eta kontuan hartzen duna azken hitza Euskal Jendartearena dena. Hemen lan eta bizi diren guztien hitza dela errespetatu egin behar dela. Bigarren eztabaida zentrala izango dela. Zergaitik egoera soziale eta ekonomikoa onaino ekarri dutenek, konponduko dute. Hori da galdera. Zergaitik porrotean egon diren politika neoliberaletik posible dugun beste alternatiba bat eraikitzea. Hori aldatu egin behar da. No hay posibilidad de garantizar en nuestro país políticas sociales que defiendan los intereses de las mayorías populares y sociales si no se revisa muy críticamente la política neoliberal. No se puede hacer. Y por lo tanto eso exige que entre todos y todas también lleguemos a grandes acuerdos que se sustentan sobre esta base. Las políticas que nos han traído aquí no pueden ser las políticas que nos van a llevar a otro lado. Y por lo tanto, con humildad, con profundidad y con solidez, como dice Peio, hay que abordar un diagnóstico también de la situación y hacerle frente a las políticas que nos han traído hasta aquí. Porque nosotras y nosotros estamos en la militancia política para hacer mejor la vida de la gente y para garantizar los derechos sociales y económicos de la gente. Y para hacer de este un país libre, un país que decide por sí mismo y un país que tiene políticas públicas que son garantía de defensa de los intereses de la mayoría social y no de las élites económicas. Horregaitik, lagunak, oso pozik gaude. Gauzak ondo doaz, hobeki jun zitezken, noski. Seguraski gauza guztiak ez ditugu ongi egin, seguraski. Baina herri honek gero eta babes handiagoa ematen digu. Eta hori da pozgarriena. Así que gaur ez dut esango altajorena. Por cierto, ez dakiz zergaitik esaten den altajo. Ez naiz liatuko. Datorren kurso honetan ere bukatzeko EH Bildu kongreso bat egin. Eta bakarrik apunte bat egin edut horretaz. Gu beste liga batean jokatzen ari gara. Ja ez gera esperantza bat, errealitate bat gera, Euskal Herri luze zabalea. Ez guk horrela nahi dugulako, herri honek horrela erabaki duelako. Eta beraz, ezoiko batzar bat egingo dugu, ezoiko ambizioarekin. Biak egingo ditu, ohiko batzar bat markatu, ezoiko ambizioekin. Hori da egingo duguna. Eta Euskal Herriak behar duen proiektu, eraldatzailea, herritarra, nazionala eta demokratikoa eskainiko diogu berriz ere apaltasun guztiarekin gure herriari. Hori ere tokatuko zaigu egitea. Beraz, arnaz hartu udaran lan asko daukagulako egiteko, jarraitu alaitasunez, jarraitu inoiz irrifarra galdu gabe eta ziur nago hori horrela egiten baldin badugu. Fruitu gehiago etorriko direla, ez Euskal Herria Bildurentzat, baizik eta herri honetzat. Mila esker bihotzez eman didazuen babes guztiagatik, mila esker horregoteagatik, mila esker lanean jarraitzeagatik, mila esker militante izateagatik,
Eta mila esker zuek zaretelako egunen batean Euskal Herria gobernatuko duen belaunaldia. Gora gutarrak.